Eluskarrieta eta Iker Urkiolarekin bildu gara, epilepsiari buruz eta beraien ekimenei buruz hitz egiteko. Zer da epilepsia? Epilepsia gaixotasun neurologiko kroniko da, eta garuneko neuronan jokatzeko era ezberdinen gandik edo beraien artean koordinatzen ez dutelako sortzen den esplosio bat bezala da, azken finean, da hola manifestatzen da. Baina hori izan dezakete, edozein adinetakoek, bizakutan sartzeagatik, pixka bat bereizteagatik, bai krisi partzialak edo ausentzia bezala ezagutzen dienak, egon litezke alde batetik eta bestetik berriz, krisi orokortuak o generalizatua bezala ezagutzen dienak. Ausentzia moduan ezagutzen dien horiek ere, bakoitzak modu ezberdin batean manifestatzen ditu, baina garunaren eremu jakin batean bakarrik lertzen da esplosio hori, neuronen arteko esplosio hori. Eta orduan, reakzionatzeko moduak, izan litezke, begirada finko mantentza leku batea, eskolan bazaude, irakasleari arbelera begiratu ordez, agian zaude motxilara begira, eta esaten du, despistatuta zaude, jarri atentzio pixka bat. Eta, beraz da konturatzen agian, ausentzia bat jasaten ari ziala. Gero, krisi orokortuak aldiz, jendea iztututa dena egiten da, zatik zure adirazteko modua, zu nahiztaz konturatu paziente bezala, gehienetan lurrera erortzen zea, konbultsionatu egiten dezu, eta jendeak, gizarteak gehienean hori bakarrik ezautzen du. Eta asko larritzen die, dagoen ez jakintasunagatik. Gipuzkoan 7.400 gora biztanlek errez asko dute epilepsia, baina askotan ez dugu jakiten, gure ingurukoak, beti ongo da norbait. Zergatik ez dugu jakiten, zeren 180 horrek kontrolatuta dauke, eta 120ak ez. Baina gehienetan oso bizitza normala eta arrunta egiteko aukera izan dezakete. Kala juten garanean, epilepsia dunok, normal ibiltzen geha. Zati, lagunoko handik ez dakite ez diogulako esaten, ez? Baina tagondo ibiltzen geha eta dena normal. Baina gero, igual zerbait gertatzen zaigunean, orduan esati dugu epilepsiak adagula, eta orduan arazoak etortzea. Hor altzea egon pixkat bakarrik, hor sartze zaizu depresioa, altzea egon estudiokin baita bakarrik altzea suspensoa atatzen, azteza oso gaizki. Horietako bat ni izan naiz, bakarrik egon nintzen, gero juteza lan aurkitzea, eta esatezu lanean eta hasi, eta dena eta esatezu, ze estudia dituzu eta hola. Eta gero esatezu, zau ditut, bale, oso ondo, eta esatezu, baina epilepsia dakat. Eta orduan esatizu, bazten nahi. Ez gau interesatzen, eta orduan esatezu, eta orduan zer. Baina estudia hona ditut, eta denakat, ona eta dena, baina epilepsia dakazu. Eta ordu zeite, guk ez gau, eta guteza enpresa batea, beste enpresa batea, eta denak eitizue atzea. Guk eitizue, eta orduan bat izaten bez suerte, orduan hartu eitizue. Gero kontuan izan behar da baita ere, ingurukoek nola onartzen duten edo norberak ere, bai. Ausentzia horietan, agian futbol taldean inok ez du nahi zu bere taldean egotea, zen baloiakin korrikazoa zen garaian, baloiak aurretik pasatuko da, eta etzeak gai izango ostika bat emateko, eta esango du, ni zertarako nahi dut neska hau nire futbol taldean. Ez, hau beti beste talderako. Eta orduan hortik umeak ere gagian nahi gabe, baina hasten dira marginazio puntu horiek sortarazten. Nik orain dela urte dixente, ematezian, esango ditut, 150 ausentzia eta hola, eta oso gaizki pasa nuen, zati neiteziaten bullying antzekoa, eta hola, orduan asko konbentzitu nien, ni behaiekin egotea. Orduan esplikatu nien, zegin ben nuen, zegin berzuten nire aurrian, ez? Eta izan zen, behaiei konfiantza eman, zer egin ni zerbait pasatzen bazitzaidan, ez? Kasualitatez, emango bazian konpulsio bat edo horrela, lehen bizi gauza, eroitiko banitza lurrea edo hola, jartzeko jertxein bat edo buruan, eta kostauzka, hemen atzian jartzeko kostauzka,
ez, eta txistuota lurrea eroitzekola. Baina ez, gehien, lo que es, hauan ez errez sartzeko. Hoi importanteena da, hauan ez errez sartzeko, ez da kutsara bat, ez da ez errez. Hoi da, ez, eta da, importantea da kostauzka jartzea. Eta gero, pasatze danean da, hotzika da ozera izango banu, jertxein bat edo hola. Eta gero ikusi nola nagoen. Importanteana nola nagoen. Eta ikusten bazuten gaizkin nagola edo hola, ambulantzia bat deitu edo holako zerbait. Helburu nagusienetako bat, desde luego, da epilepsia gizartean ezagutaraztea. Jendeak epilepsiari dion beldurra ezabatu arazi nahi dugu pixka bat, epilepsia duen jende honek bizitza arrunta eta ohikoa egiteko aukera izan dezan. Eta gero jendea hemen atenditzen dugu, hemen bertan autolaguntza tailerrak ere baditugu. Aurten badaukagu adibidez oso ekintza potolo bat, ez dun bat solidario bat izango dena, maiatzaren 24an ospatuko da hemen Pio Baroja kiroldegian, Donostian, eta hori ezagutarazi nahi dugu, jendea parte hartzeko, baita networking bat egiten da, lan munduan dagoen jendea pixka bat sentsibilizatzeko, hori ere maiatzan segurazki 24an izango da, orain daukagu fetxa pixka bat determinatzeko, hori gauza berrien artean, eta asko sakontzen ari gea berriz ere elkar ezagutzen proiektua, eskoletan sentsibilizazio hori banatzeko. Komiki bat kaleratu dugu, Aura izenburupean, eta horren aurkezpen sendo bat ere egingo da azaroan segurazki, gure epilepsia jardunaldietan. Eta berrien artean horiek, baina ez ditzagun ahaztu urtero kurtsuan zehar mantentzen juten gean tailerrak oso garrantzitsua dira eta oso ondo funtzionatzen dute. Azpimarratzeko zerbait, desde luego, gizartean dagoen estigma hori ezabatu, epilepsia duen jendea gainontzekoak bestein normala eta gauzak egiteko habilitatea dauka, hori azpimarratu nahi dugu, eta ez gaitezela inoiz baztertuta sentitu.